Hemen atzen dakau gure ikastolako familia askok ekarrituzten behien etxoko altxorrak. Baxarretar arropak dira, taila eta mota ezberdinetakok, nahi dunak aprobetxatzeko. Bigarrengo urtia dau, iaz hasi ginen, eta 3 fase bezala ditu, aurrena da bilketa, gero jasoketa, behar duen familia jaso, eta 3. da itzulketa. Ez da zertan traje osoa ekarri berrik, ez ezer bada, etxean soberan erabiltzezteuna, beste norbaitek aprobetxatzeko. Gonak ekartzea dexente, suelto, hola, edo bakoitza bere mantalakin, oinetako dexente baita ere. Txiki gelditzen zaizkile umei belaxe, asko berri-berrik daude. Txalekuak, galtza mahonezkoak, galtzerdik, danetik. Helburua da berrerabiltzea, kontsumo batea bultzatza gaitu bestelarek gizartiak eta hori pixkat frenatu eta konturatzea elkarrei utziz aurrein dezakegula. Saretzeko ere bai, famili berri asko dauzkagulako hori jo, oso garesti direlako, eta dauzkagulako armaiotan hainbat gauza fijo ez ditugunak eta batzutan astindua eman behar zaielako. Ematen da familietan ere, ekartzen dutena, gero ikusiten dute ere, behaientzako zerbait, balio duen zerbait badon edo ez. Edo zein, etorri laike. Gehiengoa da, etorri direnak kultura berri batea. Batez ere izaten dira, hori jon sare gehiegirik ez duen familik, ez da? Gutxiz gehiago, ingurukok uste izkigue, baina badaude familia batzuk, ez daukanek sare hori. Horrela ere bai da, gure kulturan ere murgiltzeko, ez da? Trajeak normalen merkiak ez dira izaten, eta orduan, oso eskertuta, erosi beharrik gabe aprobetxatzeko. Oso gusta gaude, egia esan. Jarraituko dugu honekin, iruditzen zaigu benetan gure ikastolan hildotakoa dela eta garrantzitsua dela guretzako bai.